Deparean biak baserri, polita doa lehia. Bai, polita eta Hondarribiare inguruan, 3 segundo, eta ikusiri gero kalean abantai pixarro badaukala, horre denbora horretan lortuko balu mantentzea ez zehar, azken luze hori zaziteke erabaki horrean. Oriok berriz segundo bat hartu du. Maniobrak eragin izugarria izango dute, ez dago zalantzarik. Hemen gainera 3 ziaboga dira. Hortxe doatia. Enkaletik Urdaibai. 4:50 bientzat. 4:50 Hondarribirentzat. 4:53 Castrok 4:57. Ontzi bateko errentarekin hasi da, Pou Bizkaia trainerua, lan erditan. Itxia maniobra. 9:45. Orain arteko denborarik onena. Oriotarrena irekiagoa 9:47. Orain Hondarribi 9:46. Eta hemen da Castro 10:0. Urdaibai nagusi 8 segundora hori jo, 20 segundora Hondarribi, 23 Castro, badoaz bermiotarrak maniobra egitera. 14:57, Pedreñak baino 2 segundo hobeagoa. 8 segundora hori, 15:06. Pedreñak 14:59 markatu. Hondarribiarentzat 15:17. Eta Castroren Gero kalea eruntze egiten du eta guai laugarrena jotan metroak gehiago, baina abantaila hori ere azaleko eraginez, eta txapelduna bezala irabazik gauzko izan da. Eta bezoak ora, 19:50. Hori da Urdaibaikoen denbora. Orain hori jo. Amaitu dute 20:04, Pedreñaren atzetik, Pedreñak 20:01 markatu du, hori hirugarrena izango da, 20:04. Eta Castro eta Hondarribi lehia bizian, Castro, bai! 20:09 Castrorentzat, eta